Yufi podcasta, Iban Garzia eta Maite Azpiazu. Yufi! Hemen gehala berrize, pari, karakola eta barie. Yufi! Yufi! Hori data, hasiera Ederki. ofiziala. Bai, hori da, importantie, errantzitsue. Gaur ama, Ederki. betxu pentsaudet gaurko podcast hontan, bueno, eskerrik asko da, noi berrizea beste aste batez, zezue gabe, gu ez ginen kamene hongo, eta eskerrik asko, beti guri entzutatik, eta baite, zuek guri eman berko zinizkigukete eskerrak. Bai, mutu amentizitea, amor mutuo, bestintzako, zuek guri ikusi eta guzuekin interra hartu. Takitxo. Maravilla. Gaur pentsaudet ikide joalaz bat. Bai, Bai. Bera. Gaurko podcastken. Hau zer da. Porque nola beti asarra gegan podcastetan ez izurako hitzekien usten. Bueno, izu. Ni Zein, berda? Bai, baino gauza tingo dugu. Nere esaldi baten, osoek esateten esaldi baten mozizun bakoitzin, euro bat eman behar dizu. Orduan, podcasta bukautekun, zenbatuko kio zenbatariz moztu dizun, eta bakoitzak euro bat. Baina, a ver, hori da muy relatibo, Iban. Nik zuri iztuzu mosten. Es que, vamos, bestela zuen gozinek beti zeiken. Hombre. Vamos, hau da, egocentrismo. Bueno, asuntu, gaur zer buruz izan behar dugu. Zebet, igual baduke bueno, ez dauke zer Bai, ikusik. deportiste die egocentristas. Así de claro, eso está estudiado, escrito y demostrado. Gaur izan behar dugu kirolan inguruen. Deportista. Kirola. Tikida egocentrismo. Ez da. Zero buru eta zero burue. Ez. Ba, deportistak egocentristas die. Zeba? ¿Está escrito? No está? Sí. Zeinek idatzi du hori? Bai, deportista da egocentrista. A ber, gauzek jarra Bai. izango jo dien bezala. Guztie da berreala. Eta, bueno, lehenengo hori gontxitzen dugu. Eta gaur ukiko dugu gure podcastien gonbidatu bat. Hori da, importantia. Nola ez? Zein tipo hau? Kirolari importante, garrantzitsu, handi, altu eta inkluso guapo bat. Uste zautzen, zein da izen hori? Odei Jainaga. Odei Jainaga, gero ikusuko dugu, a ver, biztogun emango xonei. Biztogun emango xo. Biztogun nuen. Emaxoztu biztogun nuen. Seguramente ona izango eta. Seguru. Bueno, asingo gaurko Deporte gaxikin. asuntun. Esan dezu, deportistak, kirolarixek, Egocentristas. egocentristak diela. Zeba. Ama. Bai, niri esate zien, niri familiar batek esate zien. Niri gizona triatloi, duatloi, maratoi, korritzen zitun. Bai. Niri gizonak Agustin Garzia. Jendiek ez du kirolaiken bakarrik fizikoki ondo joteko, Hombre, txikoiko kikire bai. Claro. Hori da. Eta hori da egocentristia izetie? Ja, hori da laixea da, baina, klaro, denpori berdu, persona horrekiteko deportie, eta orduan bere buru, eta bere estila gatzo alde batea. Baina, bueno, tanako berdugu era fizixuk, ikozku hartzi dugu eta fizixuk, beste batzu deportikia, hori ixe da. Aurten, urtarrietik, zer iso jarri naiz kirolakin. Bai. En plan, bueno, beti zen izen ez pixek kirola ixe, Baina, aurten, izen da urtiek, ja jina isoa jute naiz, konstanteki, Ondo da hori, disiplina. ja ikisi den Disiplina. makinak nola ibiltzeien. Bai. Zuk zeu zezu ietela jina isun nik ama. Ba hori da, pesak hartu, asuntu, ja, ritmo bat, ja, ontzea entrenadore batekin, porque entrenadori importanti da, emateko bere pautak, Betxu, nola inberdan deportie. Ni aurten gimnasio juten izenez, ingoet ranking bat hementxe momentu hontan, gimnasioa juteien pertsona motakin. Claro, Bai? por supuesto. Pertsona mota asko daude, eta inkluso, gimnasio barruene, zona ezberdin asko daude. Hori da. Lehenengo eta behin dauzkeu, demoria pasatzea juteien pertsonak. Eta niri horrek amorro mateit. Ja. Mobilin ibiltzea juteien pertsona gimnasioa. Osa, nik ikustek jendia egina isun, juteana, hartzeguna beretok makina baten, igual nik nahi detena ibili baino pertsona horre daukela hartute, Bai. eta makina ibili berrien, Bai, antxe, sin más. mobilekin, idale mobilekin. Ostako pagau ito kuotie. Izitean garestixe gainare. Bai. Osea, a ver, favore, Claro. Gaina, nik uste itxebela, porque makina batzutako asientuek komodu izatea. Jolín, favore, pasado june. Jartzeian, hola Desastre, xederki. postureo. Hartu mobile, eta antxetan ibiterdin zai, aber noiz jungoan, tipo hori, o tipa hori, makina hortatik. Postureo, a ver, Iban, diru a ver. ikuko, bera eman dirue, porque beri zepten baldima, vamos hola sin despilfarro dirue. Baina, A ver, baina ez dezu pagatze gimnasio jutezan bakoitzako. baina parroa sartuta, hola, otoko ganorabe, Bueno, edo todo, bai, beste pertsona mota bat, die kroasanak eta kroasanak, Kroazanak ematen jo egerazio jateko? ez, die kroasanak, Kroazana dauki izena, ez, personaje horrek. bai. Ostras, zen nahi izan horrek? Bai, horrible. Atzok izu gendun, zean, ondarretan tipo bat. Nik negu plaire jute, nos encanta. Eta ni, bueno, erropa jantziken hauen, baina, a ver, zatu nun, ze desastre, que feo. Etzazu gustatzen? Etza gustatzen. Ja, nire... Bat, ezan nun, Agustin, nire semi iban,
ez da esela jarri hola, ¿Cómo me voy a porque poner? es que estoy pensatzen, porque Duk adibidez, operativos, esango nuke malaletxe bastante daukezula. Nikola xetratzet ibiltzen, Esango zenuke kirol gutxi ikezula Maite Azpiazu. nik ez dugu malaletxe ibane. Ba, Ez. ez daukezula. Ni, esatizu, jangela baten lanin, ez dut esango nun, eta tenak zate benezela, ekilibrada, eta ez, ondo, tengo sentido, sokarantzan ebiltzen ez, sokarantzan, ematen sokaria, disimulen ezu, sako la mala leche también, sokarentzikin, ra, eta danak ondo ematen ez, iban, nara jizuritu, zagarra eman, jateko eman, da doren eri behire, beti parrez, hola ikidibe, hola Maite, hola ikidibe, zatenik, parrear peixekuiko. Guazen hori nire atalik eta Euskal Herriko pertsona danan atalik gustokoenetako batea? Bai, esan, zein da? Maiteren. Konsultorioa! Maitaren konsultorioa! Txasoko olatue. Ez. Bai. Eskutitza ekarri dute, zure hitzak irakurtzen, gehiago naiz Maite mine. Ez ondo, hori da guazen, Ez da guazen. ez da guazen. Bueno, Maiteren kontsultorioa. Iritsi zaizkigu. Itxasuek neote beti kontrolaute, porque nire itxasua da, nire bizixe. Bai. Itxasu. Eta maitasun leroai, orduen, zu Berrea. asko dakizu maitasun inguruen, Euskal Herriko hainbat pertsona bielizkigute, hainbat eskari, hainbat kontsulta, hainbat preokupazio, bazuk hori argitzeko. Hori da. Vale? Importante. Asko gehan nagorekin, Nagore, justu bituk, Nagore. grazia. Bai. Bilbotik. Bilbotik. Atención, cuidado. A ver. A ver. Kaixo, Maite, hemen Nagore Bilbotik eiranik, urteak dara maskit nire bikotearekin, benetan harreman sendoa daukagu, oso gustura gaude elkarrekin, baina nik zerbait berria ere probatu nahiko nuke, agian harremana ireki, proposatu diot nire bikoteari, baina behin eta berriz ez eskoa ematen dit. Eta nik uste dut momentu hauetan harremana irekitzea dela guretzat osasuntzuena. Zuk zer egingo zenuke? Mira. Zimat urte dauzketzuzuk, Andra? Zimat urte dauzke? Pues gutxo gora bera, tirale 35. Bakarri 35 dauzke eta erik, ostras. Oh, geixo. Eskondu 38. dezaldu, ezatu urte askotan daola, A ver, beharekin. ni bere ahotzatik. Niri irutzat, pixka geixo, baina urte 40. askun. A ber, niri irikitzien niri, ezken nila edadin aurrean dihu, eta niri hori irutzizat, ezken niri kostauk izat hori asimilatzie, Ode, marki hau, Zuzea, igual biskat, gustatzatzu pertsoni neuretzat, zuretzako. Hombre, ez nuke, eske bai, eske nire gizonak ez luke nahiko. A ber, harreman, Ni atzena relazio esan zuen- irikitzi kostaingo zitek. Lagun batek esan zin, Bai. juntzala de Erasmus eta bi mutildie. Ba, bisetako bat jundala Erasmusea, Bai. juntzan. Orduan, Bai. pentsau zebela, ba, parejia komplikau igual a distantzia behasen ustez izala. Bai. Orduan, irikitzie errazizue. Bai. Eta funtzionatu izabela de A maravilla. ber, zaila da ni? Bat Erasmusen, bestie bere herrixen, irikintze bela, eta gero galetu nixon. Bueno, eta ja, Erasmusetik bueltautekun berriz itxi dezute relazio da. Ez. Jo, ba, imposiblie. Irikitxela gadeu. A Ze ber. oso ondo konpondu geha, eta oso ondo A konpontzen ber, geha. zer nahi duzen irikitzen, nik beste mutil batekin relazioa egin lezketela oien da de todo? Bai. Jo, a ber, imposible. Nik hori, Eta imposible. gero ja, zuk hor adostu lekezu zure parejekin, Benetako parejekin, una. a ber, abixatze alde xozun, zuk beste bat batekin zozik ez makoitzin, eo ez. Jo, ja, nahi dutzat, Osea, en komplikaue. plan, Nik enuko abixauko. Porque abixau ezkeo, zei zabertzutu, aztele maten, bai, kaixo, eo nahi zontxe butil Jo, batekin, yes. eta beste Yes. zer antzun berdit. Ah, bale, Ez nire gizonak, pues jazta. nire gizonak imposible ingo luke hori eta nik ez. Guk hori ez. Relación abierta, Ni bai. en la vida nik nire gizonak lain berko nuke, o beste mutil batekin ibiliko banitzeke ni, segun xako guztin, te estoy poniendo los cuernos. Ez dakit jo. Guazen urrengo... Sí, gozen duko hori, a ver, imposible, Iván. Bueno, No ni tienes nola- pareja ni- profunda. horratipa. No tienes. No tengo. Vida. Urrengo audixue, cuidado, atención. Ekain aiatik. Ai, hau. Kaso Maite, epai naiz, aiatik ditzizut. Azizan nizun, azken aldin, goiko bizilagunak, balkoitikan, zan hordatzi jekatui. Eta askotan, onere balkoira erotzen dira, o tatxerri indausten die, bera botatzen du da danakatuz betia do. Ja, irulo bat aldiz gora jo naiz, eta ez dut egiten. Eta ja pixka negatzen nahi naiz. Orduan, zein berko nuke Maite, laguntzi badakizu, zikarik asko.
Ja, hombre, a ver. Aizako patixo dana kakaz betetzen, eta. Hombre, gure begarrune badero olako jende celebrie, oin nire alde menuk galdin du celebre horre, bitu? Ai, hori esan berdeu, Bai, porque... azkenik gure la vecina, aizena esan ber. K. punto. Eixe. Azkenik, beste itxe batea jondi bizitzea, porque zako ben errentan beste itxe bat, edo bitu, ara jondi bizitzea, bueno, bere goze personalatik, Bai. el destino. Baina aurreko baten ogin egitzekin Bai. justu gure bizilaguneatik, eta Bai. ja bizilagune galde egin du. Bai, eta mutrikazte bat etorri da horra, bakarrik majue. Pentsaut nik uste asko izela aguantatzen K. punto, gure bizilagune izatekin, eta por Nik fin... uste gu aguantatzen egin. Por fin, bea pentsadura, hasta aquí hemos llegado, bani jue etxepe hontatik, eta junin da. Ben, berezu torrengoa, porque es que azkenin errenta junda motibo personalatik. Bai. Motibo hori soluzionatzako nin, nik uste torrengoa, horrezak eldiko, beko itxe erkilerreko bere itxi da pikure, zozko du itxe. Bueno, aberatza. aiako ekaine problema baduke, papurrekin da. asuntua. Katuena, berriz timbre jota, insistiu personaje horri, andra horri, gizon horri, favorez ez botatzeko jatekue, beren balkoi dana zikintzen, katuek alimentatzeko. Nik esango nizuke ekain gauze bat. Lehengo, eta olako asuntotan, lehengo otzimertzako Ana Rosa Quintanei. Ana Rosa Quintanei otzik esazu, eta zatzizu Ana Rosa problema hau dauket, etorri. Gartu aldu Ana Rosa Quintana, gartu aldu telefonua. Ostako en aldao. directo egote beti. Bai, Si hoy tenemos un vecindario conflictivo, Bai. orduan, otzimertzako Ana Rosai, bueno, Egunon Euskadi, goizetako programa bat. Bitu. Bai, en jake, baie. Euskabel, badara lakuke, gure Eta- nekatu bat dago, behin terrazan, jateko ematea. Atzaletan ETV bin kedateko nane, egotea programa. Bitu. Hor, telebistako Hori da, programa bat onena. iotzein, eta esan haizu, arazo dugu, orduan ja, jute ginen telebistako reporteruek bezindasoa, Bai. eta hor montatzean inasuntu eian direkto, hor da ja bizilagune benetan esateunin, ostras, hau asarre dago. Eske... Aida, Euskal Herri osue konturatzen eta enteatzen ze pasatzen nahi den hemen. Hombre. Así que igual ja hasiko naiz, eta gero horrek ez lehen funtzionatzen, denuncia. Eske normala da. Sala, goenkalen ingo luke ben bezala, goenkalen lehenengo gauz ingo luke bena da, jun ertzaintza, Aixe. nekanena, Bai, nekanena. salaketa nekanena. bajartzea. Salaketa bajarri eta gino. Aixe. Ja, eska, a ver, Nos papurdanak, vemos a en el ver. juicio. Eske zure balkoire, eske ezin da aguanta hori. Ezin da. Ezin da, hori desastre. Takillo. Takitxo. Sakabo. Bueno, eta honekin eta honengan, bueno, maiteren kontsultorioa itxi modeu, Hori da. beste behin, Euskal Herriko bihotzak eta burmuinek sendatzen. Hori da. Bueno, Peñita, nik esata behizutet momentu honetan crossfita, ama, Modan daula. ze pasatzea. Ez da grofista, oikiuztxo bat, Antxon Telleria eta olako, Antxon Telleres, Ibon Fernández, Alain Perez ibaitzixo, grosfita ikeula. Ze jeula? Alain Perez, crossfita. Ez dakit zer dan? Zeuze generazio nikian bada, ni generazio zartu nintzen, 16 urtekin, 17 urtekin, baina tali eprakana iso emer nuen, eta zan unien terzen ezona, tali bajatzea, oseak elagain nuen. Muskulu ertetzen zin, iban, etxando betun. Hori hona da. Eta nik ez nuen nahi muskulu, Ez? Ez du nahi, gure denporadan ez zau muskulu Nik modan. crossfitea hueltaute, da gauzo bat ez Ez dut ez tira. No, ez De dakit gantxa. zer dan. Osa, ze diferentzi da crossfita eta gimnasioa jutu. Hori, ez dakit. Osea, crossfita nik ikusteki bideoak eta hola, hartziko bela gauzak eta haitxe bela. Pum! Digo, baina ze zer ikusi dauke crossfitak. Crossfitak garaje baten itea, eta gimnasioa. Hori genazio eskazio zu esplikazio zuen, el entrenador tuyo. Nik ez duke Ibantxi. jakiko. Gero bai crossfita ikustea gaur egun pizketola asunto modernu hau Bai, bezala. ez dakit. Bai, ala mate, último grito uste dela. Crossfitea jute bat zea, modernu ezea. Bai, hori da, hori Alain Perezek, esateu, crossfita juteala. Ah. Alain Perez, Eta zuri Alain hori Perez etzazu. moderno da. Ni lehen ze jute genazioa, no entiendo de nada, Iban. Ez dakit, ni pasioz, ibilita jazta. Eta gero daude aitere, karo, klasiek, igual aerobik, Bai. yoga. Ja, hori da. Nik behin junitzen Zumba. behin junitzen, zertzan? Etzan yoga. Pilates. Ba, hori da, beste hitze bat. Hori da. Pilatesea Aspertu junitzen. ingo zinen, ez? Bueno, junitzen Aspertu. nire lagun batekin, jarakin junitzen pilatesea, pentsago non, bueno, ya que estamos... Askutxin. Bai, ya que multikiroletan apuntatu gauden, eta pasie gratis dan, Hori da. juningo, gea? Hori Gratis da. ez da, pagau dikezu, baina, vamos, sartu lekezula nazun gauzean eta. Hori da. Eta pentsago non gaur, proba berdeu pilates. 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 Jun ginen, sartu ginen klasea, Ixe lo hartu, ez? 5 minutu aguantago. Lo, imagino. Ez, 5 minutu aguantago ginen, parrez hasi ginelako, porque Ixok. ezin genuen geldiu parra itxekin da, boten zegoen klasetik. Seguru. Porque nik ikusi nuen panoramare jendie bola eta isota gora, hola.
posturak eta iken, zaten genuen gara, zertan egia, Ja. amen. Sentidu etxuz milatzen, horri nien ez behin Hasi june. ginen, ja. Bagoizkoa zen, txitxika, amendik ez. Baina zu, haupa pilates eta haupa yoga. Bai. Akro yoga eta swimming pool. Ez dakit izena dauzkebe oso politia, baina nik naiz jutetuko esi da, benetan, nik yoga, iket nire kasaka, nire burukin bilau, diru xemeko igastatzeke, eta jazta yoga, osea, nire buru sartu barroa. Kirola, zure gustokona zein. Ni pasiran ibili eta, sin más, ibili. Osea, itxazuken egon, behitzen, da, sin más, deportek estetik bakarrik ibili. Oso. Ibili, eta jazta. Buah, nik jute nintzen... Justoa gainare, Jute nintzen gineixo batea, bakizu jute zela andra bat, tenia, zenbat dauzken? Vida sedentaria zen. No, 80 y pico años, Bai. eta jute zan neskau, amama hau, Bai. taka batekin, Bai. gimnazioa, Ostras, qué bueno. eta jute zan taka, jute zan pim, pam. Gero, solta ikizun takataka. Joven, has terminado? Sí, venga, eta beha jartze zan. Maravilla. Eta itxezun asuntuk, Ba, con sus oso 80 ondo. y pico años que tendría. Bai, me parece. Osea, azkenien adine beti hemen dago. Eta zuna ez dut nahi lehekezu, nahi zana ez daukozun adineuki. Bai, esken egin azizet, nire junitzen masaji hartzea toki batea, masajistan ere bai, bi irubiderrez, da lagaziben leheno baina gizkixo. Ja lo siento. Eta Nerekin azmatzi zai izango bai bane, oso zailezea. Nerekin azmatzi. Oso zaiet. Bueno, izute, celebrity dauko gaur, personaje majo. Ze jagun azkaugea gure buru batek itzekien, hoi nahi deuna da, beste bat ematuetik itzeki. Eta, klaro, jainaga, cuidao, pentsau de... Odei, jarraga, nola da? Jainaga. Berezixe, majue, simpatikue, Guapue, maravilosue. eta deportista ona. Danetako ona, daneako. Celebritest. Venga, entrevistin berdeula. Odei Jainaga. Odei Gainaga. Jainaga. Ojo, cuidao. Tipo majue, elegantie eta kuriosue. Zemuz odei? Ondo, nekatuta pixkat. Bai. Entrenatzen ibili naiz eta... Zaudela izerdituta, esango deu. Bai, gainera dutxaran indoian, baina abiso dezte ja presta behar nintzen, eta ostras, jantzi naiz berriro, entrenamentuko erropa eta... Jazta, natural, presko, hori da. Jabalina. Odei Jainaga. Jabalina jaurtitzailea. Zure rekorra amaletuz mateko edan. 84,80. Hori. Jabalina. Hori ez da peligrosue, Hori da. Odei Jainaga. Batemate jotzeko ere. Plas. Peligroso baino, osasunan dako nahiko kaltegarri isa. Ikusi lesionauta, Bai, no? Baina normalian kontu zeukitzen dugu eta beste aldean dagoen jendia bastu botatzen. Seguru. Aizuta, karo, zu oso altu ezea, no? Zalture? Segun zeinekin konparatzen dozu, nik... Karo, nerekin, nik bakizu zeman eurteten, 1,75. 63. Geixo, Iban. Enbidoi ez. 1,63 ez da eurtzen bakarrik, Iban, favor, ez? Sí. Baizea. Ke ba, une gulda. Enten da, ez da horregaitxik engainatzen zaitxo. Claro. Plataforma gibitzek jutela. Bai, ni beti bitzek zapatak pixket alturiekin. Hombre, bueno. Ya, sí, un poquito. Bueno, zu zeman eurtezu? 1,85. 1,85. 95. Eskaba bilatzekoren, eskaba nobia, eskaba bilatzekoren, pixket altie, izen berdu ez? Ez daki, ez prototipo pixke bai. 1,60ko batekin. Bizkarrera igo. Ja, baina badauke bere puntue. Bai, osea, zu fijatzea alturiekin ligatzak orduen, odei? Nik uste bai ez. Ez pentsau hainbeste, Ez pentsau. A ber, gauza bat izaten da liga tonto bat horre berri gatan eri, altura dakan. Eta beste gauza bat, igual, pareja izateko ez nintzen egongo batekin dana oso txikia, hola, nemotu denan nire umia directamente. Ja, azkenin, bueno. Karo, zezu olimpiadetan egon zinen, odei, 2020 urtien, oso ondo indeko olimpiada gainea. Han, karo, jende gazte asko, mucha hormona, esango deu. Asko ligauzen unzuk olimpiadatan? A ber, gure olimpiadak izan zian justo berezi xamarrak, izan zian COVID-an olimpiadak, eta zegoan beldur hori, kontakto fizikorik ezer, eta beldur hori zegoan, eta izan zen alde hortatik, berezi xamarrak. Ze adibidez, Rioko olimpiadetan eta beste olimpiadetan, hau datu moduan, zuheri saltzeo gustatzen gatu, ez? Kasualidadia. Jangelan, emote zeben kondoi piloa eta dana. Jangelan zegoazen libre, barra libre, jendeak hartzeko nahi beste. Eta
hauetan kendu zituzten. Ai, Ke cosa. Ke cosa. Orduan, igual errepika bumerko zuzuk beste olimpiada batzutan hori aprobetxatzeko. Ni joan bihot Parisera nahi dut joan. Ointatoz Parisekoak eta Parisera nahi dut ailegau. Ia sorbaldak lagatzen destan. Orduan zuri olimpiadatan inoiz ez dizue eman kondoirik kirolain aurretik, ezta? Eixe. Genuen Baino- suerte hori euki. Ja, baina Odei Ja. Jainagak beren zezerrien ematetu? Kondoiek. Bai. Hombre, hori berrezko da, baina. Eta latarko neban, bai, badakat baten bat. Hombre, suelto bat. Zuek ez da ikusiko, ez tiene esango, hau ikusteko. Baina ez da zer repasatzen. Prebenitu inberdia eta oso importantia da asunto hori Ja, ibiltzie. eta kompetizio bat hori, karrera bat dukuzinu, no zeo, hacer el amor vísperan, ez da la ona esate bez, que pierdes. Esaten dabe, a ber, gero beda gauak eta gauak, ez? Ezin da izan oso zorua esango dugu. Naute esan, intensidade mailan arabera, Hori da. edan kida aldabela. Claro, Txorrada, ez? ez eukileik ezula un Rastuz. restregón Bai, hori Baino- da, sin intensidad. sin intensidad. Hori da, Osea, galdu. indar asko galdu gabe. Ke txorrada. Bai. Indarra kontrolan bia da. Nik uste dut baina, a ber, ez dela galtzen, hori mito bat dala. Testosterona Hori da, nori... nik uste mito badala, arrazio dukuzu. nik Ba, uste nire bai. gizonak ibiltzen zen triatloiek eta maratoiek eta txorradak egiten nire gizonak eta maite la bispera no esate zin, digo, jo, ya te vale, chico. Ya te vale, no? La bispera no. No sé. Bitza maniak, a ber, No, gero, maniak. imagina, Paranoiak. entrenatu zula pillo bat eta horrega itxiken utetzegatzu kompetizio txar bat eta dakazur eskusa hori. Horrekin jaztakazu Hori eskusa da, hori. hori da. Bueno, Es que vamos. nahi dunak nahi dunien itxie, nahi dun dana. Netza, bai, nik uste hori ikidela ona beti. Bai, gero Odei zu batxe bastante modelístico ezea. O sea, en plan, te mola el asunto modelo. Danetik. De todo, danetat que sea ona, Deportin ona, modelo ona, guapu, Danetik eixa gustatzen gata. Bai, takit, argazkiak egin, o bideoak, bai. Bitu, que maravilla, oie. Nungu zehazu, nungu da, nungu jaixotakue, daudei? Nungu zehazu. Ibartarra. Ibartarra? Hortarra. Ibarre? Ostras, bitu. Ni lanina Ibarre nao. Beitu. Casualidad. Nere amak, bai, Eibarren ikeulana eskola baten, nere arreba Eibarren bizi da, porque Bai. nere arreban mutile Eibartarra da. Ibar Eta nere zata- tio Eibartarra da. Bai. Haupa, Bai. Ibar, ordu. Bai, Ibar zatarra da, baina gente majo da, Jatorra. Ez daka terrenorik, baina, bueno, bestela bizi aldetik eta oso ondo dago. Ba, gente jatorra da, gente irikixe da, bai, zabala da. Beitu. Bai, Zeteko bai. posturie, bai. Zuk ez duzu Odei Instagramen zeitzen, Nik Instagramen ez dago, ya lo siento. ni badauket, Bai. ni segitzet. Ostras, hau alda dei? Bai. Ez. Bai. Esto es. A Bai. ver, ¿este cuerpo tiene? Bai. Hola, esto maten. Beitu. Hola, normala, bateu. Baina no- Exageraciones. Ta hori dena, hola, bai, merezi aldu. Hola, tableta hori. Gustaz hori, hola? Hori kostatzen da eukitzia, Ostras, da gero mantentzie? Hori Mantentzi- argazki horrek ikusi duzunako egin dia justo uda aurrekoak. Ostras. Eta oiner, 2 hilabete barru berriro holan nao. O fuerti gabe, beira. igual. Bai, benetan, bai. Pixkate, durten jata amortiguazio pixkat, izango dugu. Ostras. Osea, amortiguazioa zer da, pixka edukitzia un poquito de... Liege txitxilla pixkat hemen, alboan. Hombre, hobeto, pixkietunko de carne. Bai. Beste Odei, bizomoro bat, bai. beti guk ite dugu galdera bat podcast Hala da. hontan asko interesatzen zakulako eta baita ere kotila gehalako. Zein izen da inoiz larrutan indezun toki arrarona? Hori da, hori importantie. De todo. Horremeste, Takit. Lago pentsatzen. Bai, zertzea, muy básico igual. No. Es que... Es que no hago el pentsatzen amor. Bat ez nire esatera. Eta... Zangote, Hostia. mendian esango. Ez da jarrarua, baina... polite da, hori da. Basuan, Basuen, anda, naturaleza. nahi, Konta- basoko gizona, nahi. Basoko gizona. Bai, naturaleza, Osea- diskotekera matezu, hola juergista ere matezu, Nahi, baina, ez que nire... Ez, Itxurak Deportia. engainatzen da, nire ez nahi solakoa. Nire ikusten ez da pertsona batek... Bai,
fizikoki, eta esaten da, klasifika baldez leku bat, baina gero, ezagutzen maiztazuneri naiz justo askoz kontrako horrena. Ikusi lehen. Ikusi yo parecía juerguista, se le ve como muy abierto, extrovertido. Bai. Ikustezea zabala hola. Ikustezea, bai. Baina gero etzea. Diskotekero eta ez. Itxuri daukuzu kristona. Bai, hala da. Sí. Esango ditut gauza bat, nik hau luzatuko na programa hau, baina neri jende askok ezagutu destania nolan pertsona, esan, ostras, pentsatzen diferentia sinala, ezberdina sinala, eta nik galdetu baina, onerako o txarrerako, ez onerako. Onerako. Naturala, nahi, eta jendeak ez dakit ikusten dago Instagramen eta keston fatxada bat, eta esaten dago hori euskalo zer dan, eta gero ezautzen desten eri pertsonan, eta, hartzen dabe, zuri tipo natural, normala. Bai. Laguna. De andar por casa, esatean. Preciso, me ha parecido a mí arrogante. Pero luego... Y ahora me ha parecido... Ondo. Bai, naturala. Etxa como kue. Gainera, ikusten dabe, jendeak ikusten dabe, argazkirik Instagramen, diala bomba bat, hau playboya da, hau puto bat. Hori da. Eta gero, ikusten ezautzen ez deri pertsonan, gero txandalean noia, hor menditik, eta siartean ibiltzen naiz. Bai. Eta hau zure gorputzak ez dau pegatzen zuzaranakin, arrantza itxia gustatzen jata, lasai bakarrik egotia. Hori da. Eta mutil batekin, sartu ze hoien, mutil batekin, pues alde sopro hau. Pues te pega. Pues no, ez da erakartzen, ez nago erakartzen. Ez, bitxu? Merkatu zabala baina. Ja. Ez ez gustatzen. Hori, klaro dokuzu. A ver, etorkizun baten zoza aldatzen jata, baina momentuan nahiko argi dakatori, bai. Hori denezka, hori da. Pues haizu, odei, zorte hon zure entrenuekin, zorte hon zure deportiekin, eta bizitzakin, en general. Hori da, eta disfrutau. Piskat, zorte pixka biot, ez dut askori da, pixkatxo batekin mi moldatzen nahi. Eta importantena disfrutatzie, eta ondo pasatzik ezunakin. Gainontzekoan ikipintzen dut, ez da falta. Hori da. Hombre, no ser tan perfeccionista, porque ikusten zeak eres muy perfeccionista, eta horreatik engero txaude guztua beine, Ojo, A ver, txaneko naiz gustora gero, hori momentuan ezin badote nire lana o nire kirola praktika. Ja, ezin nahi gustora. Ja, con lesiones. Bai, edakuzu mine, zorbaldan. Claro, mina daka, eta noia 2 urte kompetidu gabe. Ja. Ez que hori normala da, ez que olako deporti indi fuerte normala da olako minek egutzi, olako zea batzuk, lezixo batzuk, hori onartu. Horregaitxe nago, Bartzelonan, laguntzen ezten fisioterapeutek eta tekniko guztia. Ez horrek abreute, normala da. Sendako zea. Seguro bai ez. Guk amendik inderdana, odei. Seguro bai ez. Detrás de lo malo viene lo bueno, Positividad. Hori. Ondo segi, agur. No, ama, odei etxako boku, Nire esko guztauzat. Gainera da persona bat sentimento handiko mutile. Nire esko irutzuza naturala, eta gainen mendixen imentzun el seso, izu. Mira. Me encanta. Eta no todo es fachada, esatea. No, murriala. Hasieran ikusi detine irutxuzat un kanta mañanas. Baina behitxuzat. Da gero irutxuzat matxegarri. Matxegarri bat. Aizu ba, odei, maravilla, odei. Etxako morokue. Bai, maravilla. Mezu bat bialdo gure ikusen zuen. Jaderezeko behi. Enari. Danai, zute badak, zute guri segiu beti, eta menengo gea beti, zuek hor baldi bazarete, ez aldien gongo gea hemen. Hori da. Eta hola seguiko adeu hasta el fin de los siglos. Eta jazta. Betiko. Bialdu podcast hau, zuen klaseko lagunei, zuen eskolako grupoko, jangelako grupoa. Pasau, taka, Atzalin makrameko klaseta jutu alimazate makrameko klasetako grupoare bialdu. Aizute behituzte podcast poliak jueten gaur. Taka, iban da maitena. Zuni jangelan ahonetik, zunik uste klientik handiko ingiz eskolako, Nik handauzker fanza, baino asko, Arrandeire jutezatenien, kolan, komenta, Yufi podcasta. Eta hola seguri, post-pozik inerazen. Hori da, eta badako antijo berritxe badako txio, porque ya antijo dauzko sartute. Bai, patillek dauzte ja, no. Daneri daure, vamos a hablar. Así que, bigarren temporada bat itxeko, kompartiu. Hori da. Eta antijo berritxe gruzko jo. Hala ba, honekin eta honengan, izerrik asko, datorren aste arte. Hori da, agur. Aio.